Artistak, lehen hezkuntzako lehenengo mailan emakume zientzialariaren eguna ospatzeko material politau egiteko prest zaudete? Geratu eta pausu guztiak azalduko dizkizuet. Kaixo artistak, hemen gaude, lehenengo mailako labbuka, horretarako zer behar dugu? Nik zuei pasatutako materiala, 3 pizza, B-hiruko kartulina bat, margoak, artaziak, kola, arkatza eta borragoma. Zein izango da lehenengo pausua? Labbuka prestatu. Horretarako trukoa, lehenengo erditik tolestu marra sortzeko eta marra behin sortuta prest zaudete horrela tolesteko. Horrela labbuka ondo gongo da. Bigarren pausua. Hemen ditugun fitxak moztea labbukaren gainean kokatu bal izateko. Lehenengoa emakume zientzialarien portada, hemen kokatzeko, zatika, gero Marie Curie eta Jane Goodall hemen, horrela ikusten duzuenez, baina zatika moztuta, zati, eta Ada Lovelace eta Florence Nightingale gauza bera. Gogoratu marra pista bat izan dela ondo itxasteko, baina nik zatika moztuko dut. Adibide bat, Marie Curie ondo moztu dut, kolarekin, tadan kokatuko dut. Gauza bera, Ada Lovelacekin. Horrela! Hemen duzue Jane Goodall, Florence Nightingale, eta orain nire izena jartzeko lekua, naiz emakume zientzialarien izenburu polita, hemen kokatuko dugu. Nik lehenengo zientzi jarriko nuke, eta eman goian ondo kalkulatzeko nola itxatzi, horrela, eta hau hemen, eta bestea hor, eta izena goian. Beraz, lehenengo agian izena, ikusten, goian, ondo ikustea nork egin duen labbuk politao, gogoratu, bigarren pausuan gaudela, ezta? Elementu desberdin hauek, moztea eta itxastea. Hirugarren pausua, portada behin eginda, ideia litzateke hauek guztiak ondo moztuta hemen kokatzea. Hori bai, aprobetxatu izena bizenak, ni banoa kokatzen itxatzi gabe zuek ondo ikusteko, ikusten dena kokatuta. Orain poliki-poliki kolarekin gauza guztiak itxasten joango naiz. Nik horrela egin dut, lila kolorea atzeko partean ere ikusi ahal izateko. Izena bizenak, ikusten duzuenez, jarri ahal ditugu horrela, justo tolesten den atala aprobetxatuta. Baina egia da gero, idatzitakoa zaila izango dela. Ikusten duzuenez, aprobetxatu dut tolesten den atal guztia, eta orain, kontu handiarekin, hau jartzen dut. Egia da, tolestean marra hau geldituko dela, baina nahiago nuen, zuok ahalik eta espazio gehien izatea, zuen letra polita erakusteko. Marie Curie eginda, eta orain Jane Goodall. Gauza bera, Jane Goodallena lehen hemen hasi naiz, eta itxasteko horrela ondo ikusten. Eta zein da honena, zeo zer gelditzen bada itxatzi gabe, ondo itxatziko dugula. Eta ja, margosteko eta idazteko denbora, bai izango dugula, lasai egin ahal izateko. Ikusten? Orain gauza bera, Ada Lovelaceekin eta Florence Nightingaleekin. Hortze duzue, Florence Nightingale, berriro, zeo zer ez bada ondo itxatzi, gero itxatziko dugu, zer iruditzen zaizue? Marie Curie, Jane Goodall, Ada Lovelace eta Florence Nightingale. Tolestu nahi baduzue egiaztatzeko, zati baten bat ez bada ondo itxatzi, ondo itxasteko. Adibidez, zati hau, edo zati hau. Ikusten? Beraz, hirugarren pausua eginda. Laugarren pausua egiteko, hau da, haien ezaugarriak idazteko, aurkezpen bat erakutsiko dizuet. Baina agian libre egin nahi duzue, umeekin gauza interesgarri batzuk idazteko, nik aukera emango dizuet. Guazen aurkezpenera... Hemen duzue, laputbak zer den ere azaltzen dut, eta banan-banan zientzialari bakoitza agertzen da azalpen batekin, eta amaieran dandana laburbiltzen da edo behar bereziko umeei begira pizka bat sinpleago kolorekin eta piktograma gehiagorekin. Zientzialari... Momentuz horrela noa eta ez ditut oraindik izenburuak bukatu. Bukatzeko hauek ere bai.
Hau ze da emaitza, ze modu gustatu zaizue, hori espero dut. Nik lau hauek lehenengo mailan egiteko proposatzen dizuet, baina lehen, bigarren, hirugarren mailan egiteko ere aproposak dira. Gertatzen dena da, gure eskolan lehenengo mailan lau hauek landuko ditugula.